Aste honetan Arabako emakumeon batzarra bildu dugu Gasteizen. Euskal Herria Bilduren antolakuntzan feministan beste urrats bat. Bide horretan, pausu ikaragarriak eman ditugu azkenengo 4 urte hauetan. Gune bat eraiki dugu, plan feminista osatu dugu, indarkeria matxistaren aurkako protokoloa onartu dugu eta orain herrialdez herrialde eta herriz herri sare bat osatzen ari gara. Geroz eta gehiago, geroz eta gertuago eta geroz eta indartsuago izan nahi dugulako. Guk elkarlanean, elkar entzutean, elkar aitortzean eta ezberdinen arteko elkarguneetan sinisten dugu. Eta horrela ari gara eraikitzen espazio honen lan egiteko modua. Izan ere, oso argi dugu, barrura begira, pertsonak zainduko dituen antolakunde bat izan nahi dugula. Partaidetza parekidea lortu nahi dugula eta indarkeriarik matxistari gabeko erakundea izan behar garela. Baina horretaz gain, kanpora begira Euskal Herria Bilduren jarduera politiko guztia ikuspegi feministaz laitzeko asmo irmoa dugu. Feminismoa praktika politikoaren erdigunean jartzeko konpromiso sendoa dugu. Kapitalaren eta heteropatriarkatuaren aurrean, pertsona guztien eskubideak erdigunean kokatuko dituen herri bat osatu nahi dugu. Eta hori nazio feminista bat eraikiz bakarrik lortuko dugu. Horregatik, zaintza sistema publiko komunitarioa erdigunean izango dituzten politikak eraikitzeko, dagoena indartzeko eta elkarlanean osatzeko konpromiso argia dugu. Nazio feminista guztion artean eraikitzera goaz.